Ikastolan hasi nintzen bosgarren mailan, orain ikusten ditut umeak eta sentitzen naiz identifikatua, eta hasiera ez dauzkatu oroitzapen onak, ze hasi ginen eta asko desmotibatuta zeuden, orduan nire hasi nintzen desmotibatzen, baina oroitzapen asko ere badauzkat onak, ba, Oier Arbina etortzen zenean adibidez, oza, badakit berari esker izan dela orain egoen tokian egotea egin handi batean, orduan. Txeko Andrea, da nire ama, ezkondu zane Ni aro harri zubieta naiz, eta besteak beste bertsolaritzat naukate. Irakaslea izatea asko gustatzen zait, ikustea umek, zurekin, nola egiten duten aurrera. Eta bueno, ikasgelan askotan da beraiek nahi dutenaren arabera, batzuetan egiten dugu bapatean, beste batzuetan jolasak, pixka beraiek duketen gogoaren arabera, eta zehozer pentsatuta ekartzen dugu, baina gero beraiek erabakitzen dute zer egin, doinoak ikasten ditugu, gauza, beharrezko diren gauzak ikasten ditugu, baina gero ja jolasetik asko dauka. Oraintxe bertan Armentian bakarrik, osea, lau talde badaude. Orduan iruditzen zait talde bakoitzean 8 ume edo. Orduan iruditzen zait gerozta interes gehiago sortzen ari dela. Egia da asko ere rap munduagatik hurbiltzen direla bertsolaritzara. Ez dakit horrek zenbat daukan positibotik eta zenbat negatibotik, baina nik ikusten ditut zaletuak eta batzuk ikusten ditut urrun heltzeko moduan. Hasi nintzen motivazio, ez da, intuitibo batengatik edo, ba, gustatzen zait proba dezadan zer den. Orain ja beste helburu batzuk dauzkat, eta orain mezua edo transmititu nahi ditudan ideiei ematen diet garrantzi handiagoa. Bueno, azken boladan gai politikoekin eta nahiko motibatutan abil, egia da hori ere adinaren kontua ere badela, ba, zenbat eta formatuago eta zenbatan interes gehiago izan gai horiekiko, are dago gehiago daukat nire iritzia emateko. Eta bestela umorezko gaiak eta niri beti gustatzen zait besteekin sartzea eta jasotzea ere bai, orduan. Euskal Herriko Eskolarteko Bertsulari Xapelketako Xapelduna, Aroa Agizubieta Barredo. Bertsulari ona zer den ere ez dakit oso ondo, baina nik uste behar duela sormena, ausardia, azken batean jende baten aurrean jarriko zara pentsatzen duzun hori kantatzen, eta gogoa. Gogoarekin ikuste dozin izan daitekeela bertsolari. Lehenengo pausua izango zen gaia asimilatutakoan ideia pentsatzea, posible bada bertso horretan eta urrengorako edo ideia bat badaukazu ondo bestela bat bertso horretan. Gero bukaera pentsatzen da, azken finean bukaera delako enfasi berezia egin barzaion edo jendeak gogoratuko duena, eta bukaerako errima horrekin, ba, beste errima batzuk, eta gero jada pixka bat esaldiak moldatzea errima horretara, ba, gero hobeto egiten zoaz, baina hori ja praktika kontua da. Niri zaiena egiten zaidana normalean, izaten da originala izatea. Ideia baten aurrean jendeak espero ez duen zerbait botatzea. Eta bueno, ja gero errima kontuak eta ba, kostatzen zaizkit, baina hori badakit dela teorika edo teknika kontua, orduan hori landu daiteken zerbait da. Arabako finalean txuriz geratu nintzen, hasi nintzen, ezin nuen berriro hasi nintzen. Eta txuriz geratze horretan, nik uste garrantzitsua dena, da kontziente izatea buelta eman aldi ozula, berriro birplanteatzea ideia inkluso bukaera ere, berriro pentsatuta, berriro hastea prozesu horretan, eta, bueno, umorez hartzea, bestela hor blokeatzen bazara, atzera pausu bat ematen ari zara, igual ez duzulako nahi jarraitu eta olako gauzek botatzen dute jendea bertsolaritzatik kanpo eta gogorra da. Baina Gasteizko nire neskak ta hor goian den publikoa
ni zuen papa sentitzen naizta, horrekin daukat nahikoa. Txikitatik gustatu izan zait pila bat Iñaki Binaspre, bai arabarra delako, bai bertxotan daukalako bizitasuna, azkartasun bat, grazia bat, beti gustatu izan zaidana pila bat. Eta bueno, gero izen handi edo mitikoetara joz, ba, Maialen ere beti izango da. Maialen Lujanbio eta niri Andoni gainare pila bat gustatzen zait, ze, ustegit, maten du ez duela pentsatzen, tateratzen zaiola dena supernatural. Zakiak hainbeste min sortu du beregan, nahiago dizin etxi ama naturaren gan nahi dudan. Bueno, egia da oso euskal musika zalea naizela eta rapa egia da bereziki gustatzen zaidala, batez ere Bizio, eta Bizioko abeslari bat bertsolaria da ere bai, Odei Barroso. Eta Ziakus, dela gazte bat, gazte izarra rapean aritzen dena eta oso diskurtso politako tatzen dituena. Etengabe bilatzen, zuen eguztion azentzua bilatzen. Bueno, emakume papela da por bat arabarrei euskal, oza, euskal herri mailan gertatzen zaiguna ez. Ez direla asko ikusten, eta nik gero ikusten dut bertso eskolan adibidez, gehiengoa kasu askotan neskak direla, baina behinan elabakak esan zuen eta berarekin ados nago, plazara ateratzeko ondo egin nahi dugula. Eta ez pagaude ziur ondo egingo dugula, ez dugula egiten. Orduan, pausu hori ematerako orduan, uste dut neska askok atzera egiten dutela. Kultura bertsoa bada, kultura bada euskera, bertsoa bidea bada, joan gaitezen aurrera. Kultura eta bertsoa bada, hemen daukagun aukera, bertatik ere heldu gaitezke maiz kritikotasunera.